Iker, San Martin delikatesenera ekarri didazu. Bai, Joan, hementxe gaude, Beasaingo lehen delikatesena izan zana, eta hementxe daukegu Jose Martin. Jose Martin jauna. Atxaldean. Aizu gauza bat, hemen produktua txarra, ez? Txarra alain egiten da beti generalen klientela guztu aukitzeko aldan kalidade produktuak ekartzeko. Gero esan dit Ikerrek hemen atzekaldean aukazula txoko bat. Bai, guain momentu baten nahi izan ezkeo pixkate ardo batzuk eta hola aukeran ikusteko ere. Bueno, Joan, hauxe da, bodegatxoa, hemen txartzen denik, beti, ardoa. Ze de Montreal. Bai, lanpara hau bere garaien pixkatola gauza zarran bila eta bestea kapritxozko lanparatxo bat ikusi nun. Eta ardua da, berez. Bai. Zergatik gusta ez daizu ardo? Errioxar ardo batek duen pertsonalitatea bertan dagoelako. Ardo freskoa da, erabat naturala. Oso ondo. Beraz, ardo hau probatuko dugu gaur, txorien